Hemen zizurkildar bat genuen gizona, eskola handikoa eta euskaldun zuzena. Ameriketan urte askuan izana, Pedro Mario Taño zedukan izena. 11 bertso polit jarrita hil zena. Zizurkilgo seme bat esan dedan trazan, euskera predikatzen hemen ibili izan. Beti konpontzen ginen adiskide gisan, ez genuen behin ere haserrerik izan. Hirugarren bisitan Amerikan hil zan. Zizurkilgo seme bat hain gizon umila, euskaldun jakintsuna eskola zabila. Zenbait saio eginak legezarren bila, nik aginduta ez da jaungoikuak hila. Zeruaren erdian gertatu dedila.